Kaixo, Zurbildarrok. Orain dela urte batzuk, Arantzazu Aranburu Behingoetxea Noaguara etorri zan paper batzukin. Paper horietan, garai batean usurbilen erabiltzen ziren hitzak eta esaldiak jasota daude. Hitz batzuk eta esapide batzuk oraindik erabiltzen dugu, baina beste batzuk atzean geratzen hasiak daude. Guk Arantzazuren altxor hori baliatuta humorezko sketch batzuk egin ditugu. Gazteekin, gazteentzat. Nobak bideratu du ikus-entzunezko serie hau. Proiektu honen helburu nagusia da Usurbilko ahozko ondaria eta herri hizkera jaso eta hedatzea. Ia ba, gustokoa dezuen. Lantxo gartu non da esaten nuen, garai bateko esaera motaik. Halako esamolde edo, zirtoak edo esaten nuen. Eta esaten nuen, guai ze gutxi esaten dian. Da orduan horri bat hartu, zukoen emetxetakazu bezala hartu, idazten hasi nintzen, eta horrexe osatutako xorta da. Izan da, izan gore. Ba, halako xiata da segiko. Toiok nebak. Ba, nahi ezpaeke, toiok. Ok dituk porruazik. Hau ba, kalamidadia. Hau de kabala. Hau de kabala. Ba, beak itzabeak esaten du. Ez da geldi honeku ez da lamitzat. Adiera ota baldanao. Agindu bat eman dut, eta agindutakoak ez du lakasoekin nahi. Kaixo! Kaixo izarne. Ze kaixo eta zeharra jo, bazan gara, ja. Aizea ezagututa beti iristen da berandu. Ba ez esan amaiketako gehatzeko. Da saitu harritxo ez da ze pasatzen. Lentejek ez du berdina pentsatuko. Ta zeatik elkartu geha. Ez duzue bere 30 minutuko audio entzun? Bai, biderbiko abiaduran. Nik ez. Ze pentsatu jendiak, libre bizi gela? Kontatuko dizuet. Kontua da, bikotearekin Usurbila etorri dela, eta herria erakutsi nahi dio. Gainera esaten du herria asko aldatu dela. Asko aldatu? Txoakeia galanta. Turista gida bezala lan egin behar aldeu. Turista gida lan egin atsegine. Euskara ere zaindu behar dugu. Nik, kriston ondo egiten dut euskara azatxu? Ez duzu zentzea merezi. Ta agertzez bada? Galantak entzun berkoitu. Lotxagabia, Kalamidadia, aluba, aluboi, babaloria, putza, txolina, txotxolua, txatxuba, tontolapikoa, astakirtena, olkia, buru ondila, kaiku galanta, zerrilla. zerkiton. Baina, beno, etorriko da. Bai, etorriko da. Basoziko bazkaia ikeko lenta jartzen zideten. No, haua. Etxea, Zerta? lente jeisua jeistea. Zu altuan ite alditun? Espresa hobien. Bai, gero pumiteko. Dilista terroristak. Audientzia nazionalen bukatukoen. Aizea abokatuaen. Elitzake puntual iritsiko. Urkamendian bukatziakan. Bere kulpatik, Guardia zibilek eamango haue. beira martxa hontan desesperazioak eamango nau. Batzuk ala bestiek baino eamango haue. Akzioa! Betiko turismo mota basatiaz nazkatuta. Prezio altua masifikazioa hilarak. Beste zerbaiten bila. Zatoz Usurbila. Ezagutu kulturaren Usurbil. Ezagutu historiaren Usurbil. Ezagutu ondararen Usurbil. Ezagutu zaintzaren Usurbil. Ezagutu gastronomiaren Usurbil. Moztu! A ber, mesedez, zer da hau? Enfasi gehiago jarri, nik ez da sinisten. Ta nik ez da sinisten, beste inorrik ez du sinistuko. Berriro! Prest? Akzioa! Betiko turismo basatiaz nazkatuta. Kaka, motaztu. Ba kontzentratu! Berriro! Stanislavski metoda.
Akzioa! Betiko turismo mota basatiaz nazkatuta? Prezio altuak, masifikazioa, ilarak... Zer deu oain? Sande telefonoak itzaltzeko? Netzako? Zein da? Kultura zinegotzia ez tola xosik gelditu dena. Gelditu dena. Honek debalde nahi digu jarri lanian. Akiu berdiztik, bai? Esan, zer deu? Ez da okurriture. Ez. Ez dugu jarraituko guk, Ez. Eta bera, hor, zozoa da. Ez ez ikusi? Oain eba du zerbait. Nahikoa deu. Txalaparta festa, gazte eguna, kulturaldia, dantza eguna, sagarde eguna... Bukatzeztana. Beti kaka ematen. Eta bituan, haritz noabakoa, reportajia egiten. Norbaitek irakurtze aldu ba. Ba ez dakit, baina... Ea ze jartzen duten. Angulak arma trafikoa eskutatzeko. Ze? Agina eskatu taldeak armak lortu ditu aletan gordeta. Igeldoko esperientzia ikusita gero, borroka armatu aldarrikatu dute usurbildik libratzeko. Ez da izango. Hola jartzeu? Amaika ikusteko gaude. Egilea otea. Enuke nahi. Seguru holakoa jendeak irakurtzeko idazte zela. Ba, ez da kasoike orduan. Egu gurea. Bai, Bai. jendeak irakurtzeko. Hola. Eta aurreko asteko zeare bai, albistiare bai. Aginako festetakoa. Ni flipateko. Zer, festa zeola jarri zuen? Bai. Tetzen ez, Tetzen parranda. Ba, bizan da, askatasuna. Non ikustezu askatasuna? Txorilla, itxua lau. A ber, txoria da. Metafora da. Eta ze koloretako txorila da? Ajolan ditu. Bai. Ez dakit. Gorrilla, lorituako ezela. Zukor lorito bat ikustezu? Nik txantxangorrila. O txantxangorria gelako zabaian. Ta txorila bihotza bada? Zertituz. Maitasunari buruz dala. Baizea. Nik diot ez du lez esan nahi. Gauza bat bestia baino oso esan behar. Bestela ez daka, ez hankat eta ez buru. A ber, atea letra. Irakurri berriro. Ea ba. Egoak ebaki banizkio. A ber, askatasuna... Hemen igual. Eta zesan zitxonan? Zitzaioa importa. Intxiskitxonakin? Bai, neska, intxiskitxonakin. Nei olako ketesaskian eta jotakatu nitxonan. Dudipe. Eta bazitxikinan? Bale mazitxekinan, banitxien. Lehenko baten harrapatu genitxonan. Ta? Ikusi zitxaigunan ta... Ta? Bazitxekanan. Bazitxekanan? Bazitxekanan, bai? Zitzaianan alako iburuti pasako. Zeite deu baxurtetan. Hene Watson maitea, Atsegine naiz. pistei jarraika gabiltza. Ze badakazu pipa bat? Hau ez da pipa bat. Zer da ba? Hau pipa zorro bat da. Nahi? Bale? Hemen nunbait dago. Zein? Aizea. Badakigu hemendik zaudela. Azaldu zatez! Zer da, gure laguna o kriminal bat? Shhh! Xatu ingo dezu eta. Hantxe! Hoi ez da izea, hoi aizia da. Zuria bezala. Bueno, hau broma bada. Non daude kamarak? Ui, hemen? Grabatzen nahi zaizkigu? Ta zeinentzat.
Txotxolua. Babaloria, lupa, olkilla. Azkenean harrapatu du. Atxu! Akabozianak tetzianak! Azalpen ma nahi deu! Ze azalpen da ze kristo engainau ingatxue! Terrudu naudina! Zu! Zertan itezulan? No, antzat, Sorrilgo euskeran inguruko esketxu batzukin nahi genitxunta, Ta zertako! sare sozialetan publikatzeko. Ja publika bituzue! Bai. Lotxagabiak! Txatxubak! Gaztu! Zerrikito naundina! Ze zengo de honekin! Jata txiki, meziu! Meziu bai! Oaindik grabatzera izeate! Alde benikan! Hau privatu da, atxu! Atxutxun alde! Ez, eskuk ez idazteko bentuta, ez, moztu!